da. Inaut, zuazo! Gabon, guazen arira, euskal izenak. Ez ote ditugu euskal izenekin pare bat muga pasatu. Ni adibidez, Einaut, naiz, ez da oso izen arraroa. Baina jende guztiak deitu dit beti Ezu, altu hori, Rubiales. Batzutan esan diate, Einaut, kentzazpikoa bezala. Baina ez dozuen nire izena gogoratu behar, ez da beharrezkoa. Nire itite txikitan Miau deitzen zidan. Eta hori 3 urte izan zituela nire izena ikasteko hil aurretik. Nik uste dut, pentsatzen zuela, zertarako ikasiko dut. Oso denbora gutxi egongo gara elkarrekin. Zertarako hainbeste esfortzu. Baina, etxean, normalean ez dut arazorik izaten, Arazoak ditut kanpora noanean. Kanpora noanean beti egitinate galdera bat, kanbrilzen batez ere. Eta zure izenak zer esan nahi du? Ez dauka esan nahirik. Ez zaudeten askatuta euskaldunok oporretan joan eta denbora guztian zuen izenen esanaiaren inguruan hitz egin beharraz? Gu ez goaz hortik Antoniok zer esan nahi duen esaten. Ez dugu egiten hori. Zalogun berriz beste galdera bat egiten didate. Esaten didate, Einaut, eta baldu itzulpenik. Enik, bai, badauka. Gazteleraz Arnaldo da. Eta ja Zalogun magia guztia apurtzen zaie. Bale. Einaute Arnaldo baino politagoa da. Hori esaten dute. Baina badakit benetan pentsatzen dutela, menos mal que nos apellida Otegi. Ez dakit, nik uste dut galdera hauek egiten dizkigutela, inbidia digutelako. Euskaldunok berritzaileak izan gara aspaldinarik eta izenetan ere. Orain modan dago La Casa de Papel telesaia eta beraien pertsonaia duten izenak. Hiriburuen izenak, Tokio, Estokolmo, Berlin. Baina guk aspaldidanik jarri diegu gure seme-alabei herrien izenak, Nagore, Irati, Usue, Zizurkitz. Azken hau asmatu dut. Baina ez dakit segatik egiten dugun guk, eta beste inon ez dute egiten hau. Imaginatzen zuen Castela-Mantzan Berlina egingo balute, eta dituko balute ez dakit Toboso, Villanueva de los Infantes, Valverde de los Arroyos. Ez dute egiten, ni Katalunian bizi naiz, eta ez dago inor Reus deitzen denik. Ez dago inor. Ez da inoiz nire gana etorri norbait esanez, bona tarda, aquest es el meu fill Mataró. Ez dute egiten, gehiago esango dut. Zenbat irla daude Kanarietan? 8. Eta ez dago inor Gomera deitzen denik. Ez dago inor La Graciosa deitzen denik. Irla bat daukagu guk eta 12 izaro ditut kuadrilla. Eskerrak 1993an jaio nintzen eta ez gaur egun, Gaur egungo euskal umeen izenak itxusiagoa dira. Arri, Zeru, Erlauntza. Nondik dator hau? Nondik katera dira guraso hippie hauek? Ez ote gara landetan denbora gehiegi pasatzen ari? Hori da nire galdera. Egin barre, baina aurrekoan zua nire lehengusinarekin kalean negoela, galdu egin zen. Eta zin nintzen oiuka, zua, eta zua zen agertu. Baina agertu ziren Boskatu, Amar Txakur eta 20 zuhiltzaile. Zua ez zen agertu. Nire txakurrari, Diego jarri behar izan diot, auzoko umeen izenekin kontxitu ez esan. Por cierto, zua ez da agertu, norbaitek aurkitu badu zua. Ditu desala barri librera, ni hemen egongo naiz bera agertu arte, Baina, korrena ez dago. Okerrago izan liteke, bai. Hasiko lirateke enpresa eta marka handiak gurasoi ordaintzen haien izenak seme-alabei jartzeko, hau da, entzungo dugu noizbait Apple Xavier izena. Edo Caja Laboral Aitor. Nik ez dakit euskaltzaindia prest dagoen eroskine izen bezala onartzeko, ez dakit. Ziur nago ez ez. Beti, kezkatzen gaitu jaiotza tasak, ez da? Jaiotza tasa basuak. Eta nik ez dut uste Euskal Herrian dagoen jaiotza tasa basua txortan egiten ez delako, denik. Nik uste dut Euskal Herrian jaiotza tasa basua dago, gurasoi geroz eta izen originalagok topatzea kostatzen zaigulako. Eta hau da dena. Eskerrik asko.